Gertakarien bilakaera aldatu eta beraien historia egitea erabakitzen dutenek, abantaila izango dute aldaketen emaitzen zain dauden pertsonekiko. Jakina apur bat debagoenako gaztiek segura nik uste dut lan gogue badauela ekintzailetasun handia gaztien inguruen, baina apur bat izeneke gaztakidan enpresa munduko jefiek ez dagoela konfidetan gaztien o sedan, porque gazte kualifikau asko dau, lan esker, baina azken baten gizartien duen negatibidade horrek ez dute bermatzen. Nik uste dut gaur importanti dela, ondela urte asko, Isabelez, ondela 50 urte, adibidez Mondona Goialdian zelan garatu zen baiara bat, gaur egun ostabere itxun bigara horretara, eta bai kualifikazio batako gena, adibidez, ingenieruek edo administrazio ikasi hauenak, horrek langabezizien badauz edo lanabadako eme bai, eta jentiek ez dako nahi igual hori preparamentu bai, beste komplementarizo dizen teknike batzutako zela, horrek espazio batuen bildu, herramienta eta gauze batzuk proporzione aurreri, eta urteti dako hila gauze kortik. Da hori da burbet, nondik kantan juen gauzea. Gaur egungo gaztek laniteko gokin gabiltza, batez ere, egia esan ekonomiko bita ditu aukera asko, baina adibidez gu ikasten karreran asko ikusten da laniteko azpingogok, mogitzeko azpingogok, eta zailtasun asko eukiarren beti edo zerriteko prest garela horrela etartzeko. Personalmente quiero estudiar, quiero seguir estudiando para al fin y al cabo encontrar el trabajo que sea lo que me autorrealice, ¿no? Yo estudio porque quiero encontrar lo que al fin y al cabo sea mi trabajo, que al final no lo llame trabajo, ¿no? Que lo llame afición, que lo haga porque me gusta y que consiga lo que quiero, gracias a eso. Resulta, batzu bat esan baizute gazte gara ezetz, gure ikuspuntua ez gustu kontrakoa. Nik ikusi eta horrek urten eta urten gazteek potentzia dukeula, eta gazte gara aldatzeko aukera dukeuna, eta gure esku gaula aldaketa hori ematea. Askotan bai, ikustu eskola ikasle bezala, eta mundu laboralera sartzeko gara arazoak da horregaitxik, aparte oin krisiak eta honedanakin ez dagoela lan handik, gaur egungo sozietateak gazti ez dut aukera asko eskaintzen, ez? Ni ez consideratzen generación perdida para nada. Más que nada porque no pentsatzeko era hasta que se perdida. Ni ikustet, etorkizunen no voy a ser Steve Jobs, ni Bill Gates, baina zeo zein bat, eta hori negarrun dago. Ni horrek ez ditzen estás perdido. Eta hor da aldaketa. Ikusitza gaur egungo egoera sozioekonomikoak uste dut aktiba minuskuela ilusioak eukitzera, etorkizun berri baten eta hoi baten pentsatzera, eta falta die recursuak edo bentzet errestasunak. Para mí el problema que tenemos ahora es el tema de la experiencia, que los jóvenes no podemos tener la experiencia que necesitamos para trabajar y al final sin experiencia no te dan el trabajo y siendo joven no has tenido esa oportunidad. Entonces yo veo que ese es el mayor de los problemas ahora mismo. Ontsen ikustu dut garrantzitsuena aprobetxo bidala egoeria, aldaketarako daukon grin hori, eta a muerte ez. Nire ustez gazteriek gaur egun daken lehenengo arazoenetako da langabezia. Eta hori konpontze batez nik ingo nuke sustau gazten artean iniziatiba propioa. Muchas veces usa el tópico de que los jóvenes no les gusta trabajar, no quieren trabajar, y yo creo que no es así. Muchos jóvenes tienen hambre, como solemos usar nosotros, el término de hambre, pero también ocurre que
que muchas veces no se nos da la oportunidad. En muchos casos las empresas, todas las veces que piden gente con un gran currículum y siempre con experiencia. Y para conseguir esa experiencia hay que dar oportunidades, o sea que los tienes que dejar tener antes.